Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora, urriaren 23 dugu gaurkoa astelena eta egunero bezala efemerideak, agenda eta betiko edukiak izango ditugu. Gainera saioaren bukaeran kiriketan beltzean mintzo dokumentalaren aurkezpena emitituko dugu, beraz gelditu gurekin. Az gaitezen lehenik eta behin eta beti bezala gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1940 urtean Hendaian iparralden Adolf Hitler eta Francisco Franco elkartu ziren Bigarren Mundu Gerraren testuinguruan gerra horretan Espainia parte hartzea edo ez erabakitzeko. Era berean 1946 urtean hamarkada berean eta Bigarren Mundu Gerra horren ondorioz nazioarteko erakundeak bere lehendabiziko bilera ospatu zuen New Yorken. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak dizkigun lerroburuak. Astelehen honetako albisteekin hasteko hezkuntzan hitzarmena behar dela aldarrikatzen ari dira LAB, Steilas eta ELA sindikatua. 2011tik ez dago hitzarmenik Nafarroan eta beste makroepaiketa bat dugu. Oraingoan, Euskal Presoen Babes Taldeen aurka 8 eta 21 urte arteko zigor eskaerak presoen babes taldeetako 58 abokatuak eta herrira etxerat eta ekiadi elkartekoak dira auzipetuak. Bertzalde Unzuko hotelaren kontrako protesta egin dute Lezarreko auzokideek hotela eraiki nahi du bertan multinazional batek. Eta haurtzaroari buruzko nazioarteko kongresuaren jardunaldiaren aurkezpena eta irekiera egin dute gaur goizean barru arte. Eta bertze aurkezpen baten berri ere, hau ere gaur goizan izan da, Nafarroako txistorraren 12. lehiaketaren aurkezpena egin dute Iruñan bertan. Eta albisteekin bukatzeko, garaikide programaren barruan Josebe Irazokik eta Idurre Azkuek dantzagurea aurkeztuko dute gaur bertan, arratsaldeko 7:00 Condestable Zuriboxen. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian hitzaldi zikloa emango da. Irakurketa feministak, Persepolis liburua ikusiko da Piluka Labaienen eskutik eta doako sarrera dauka. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Condestable jauregian dantza garaikidea euskeraz eskainiko da. Dantza gurea izenburuarekin sarrera 5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian piano kontzertua Lukas eta Arthur Jusenen eskutik. Sarrera 29 euro. Bihar arratsaldeko 7:00 Condestable jauregian tailerra, feminismoak eta trans identitateak, doako sarrera, baina inskribitu beharra da aurretik. Bihar arratsaldeko 7:00 El Corte Ingleseko arlo kulturaleko gelan laburmetraien proiekzioa emango da. 6. horror online art jaialdiaren barne, doako sarrera. Bihar ere arratsaldeko 5:30 San Jorge Zibiboxean hitzaldia seme alabekiko harreman onak, guraso guztien ametsa, doako sarrera.
Asteazkenean arratsaldeko 7:30 Kondestable jauregian performance bat eskainiko da euskeraz iragan perfektua izenburuarekin, sarrera 5 euro. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean kontzertua Jazz and Music Experience, Black Music, doako sarrera. Ostegunean ere arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian Ez Dokiru antzerkia eskainiko da euskeraz, sarrera 12 euro.